Adunako Unipapel lantegian 3 kamioi sartu dira astelehen goizez bertako produkzioa Logroñora eramateko asmotan. ELA eta LAB sindikatuko ordezkariek salaketa jarri dute kamioia betetzea legez kanpokoa dela esanez. Egoeraren aurrean Unipapeleko langileak kamioiak lantegitik ateratzea oztopatzen aritu dira egun guztian zehar. Zuzendaritza eta langileak gaur zuten bilera bertan behera geratu da. Gu gaur printzipioz goizeko 12:00 geldituta geunden enpresako abokatuekin Donostian bilera bat egiteko. Asmoa ofizialki posturak gerturatzea zen, gu horretarako Donostiraino gerturatu ga, baina langileek hemendik abisatu digute eta eskerrak hemen turnoak egiten dabiltzala. Bilera hori hasi baino ordu erdi edo ordu bat lehenago, bi kamioi, 3 kamioi sartu diela honea, eta beraz jendea asko arduratu da. Azken finean hau greba eskubidearen aurkako mugimendu bat da, gure ustez delitu bat da ere, greban daude langile guztik, eta beraz inorrek ezingo luke ezer kargatu. Beraz, enpresakin hitz egin dugu, eta esan diogu baldintza hauetan ezin dugula negoziatu. Azken finean, eskubide oinarrizkoena suntsitzen nahi baldin badira, hori ez dijoala bat postura gerturatzarekin. Gure sorpresa, beraiek deitutako bilera batean, non gu gure borondatea erakutsi duen bilera horta jutekoa, eta gauzak pixkat gerturatzeko asmokin eta enpresakolako jarrera bat eukitzea, iruditzen zaigu benetan kuestionatzen deuna da, benetan ia enpresak irtenbidea bilatu nahi dion egoera honi, greba komiteko lortu deu sartzea enpresa barrura eta ikustea zer gertatzen izan, kamioiak bat behintzat ia beteta zeola eta beste bate baita betetzen aiziela konprobatu ahal izan dute, eta pixka bat enpresako zuzendaritzakin eukitako bilduta edo egon dienen, enpresa zuzendarik pelota langilei botatzaz gain eta langilek izendatzen ditu egoera guzti honen errudun, beraien negoziatzeko borondatea erakutsi omen dute, orduan guk horri eutxiz guke baita inungo momentutan ez deula ukatu, exigitu deuna izan da pixka bat gu eseitzeko pres gaude, gaina de hecho abokatu eta asesoritzak ez, baizik eta deiten dio Madrilgo zuzendaritzai honea etortzeko eta langile komitekin batea elkartzeko, baina hortako beharrezkoa ikusten dugun sartu dien 3 kamioiak utxik ateratzea. Ertzaina ditu dutela eskoltatzeko kamioiak eta hemengo zuzendaritza ere ateratzeko. Presentzi polizial oso handia egonda eta gu saiatu gara presentzi polizio horrek ere bermatu zezan langileen eskubideak. Hau da, hemen barrun langileen eskubideak urratzen ari ziren. Hemen barrun greba eskubidea urratzen ari zen momentu honetan. Eta inorrek ez du horren testigantza utzi, beraiek unilateralki neurriak ez hartzea eta produkzio hemen mantentzea. Besterik ez.